Ni lehenengo esango nuke, Pedro Sánchezek aukera gara galdu duela, ama bost hogei bat egunetan gitxienez isilik egoteko. Besteak beste, hain agerian geratu diren kontra esan horiek bizkat tenplatzeko eta pentsatzeko etorkizunari behira zer esan nahi zuen. Bere keinua, hau da, ezetza da esatetik eta esatera ni banoa legebiltzarretik, ez dodalako neure buruari ezin dodalako ukatu egin dodana, nik hori uste dut, koherentzia gestu oso potentea izan zala Pedro Sánchez zen aldetik, ez da.